Gaur berriro ere etorri gera ona, argi eta garbi esatera zer zegoen haren atzetik. Alde batetik argi eta garbi euskal langilearen eta euskal langilearen aurkako operazio bat, San Ferminetan egin zuten bezala, eta bigarrenik garaiaretan estatuak frogatu nahi zuena zen zer egiteko prest zegoen beraien transizio diseinua defendatzeko. Ze baloretan osatu zen transizioaren diseinu hori? Frankismoaren impunitatean, jabego pribatuaren defensan, nazio eta herrien ukapenean eta ezberdintasun sozialean. Gaur, 56 urte pasatu direnean, transizio eredu hori oso krisi larrian dago, eta aldi berean esan behar dugu, transizio horrek defendaten zituen baloreak oso kontrajarriak zirela euskal langileak, bai Martxoan 3an, bai Gasteizen eta bai Euskal Herri osoan defendatzen genituenekin, eta denborak arrazoi eman digu. Gaur, argi eta garbi ikusten dugu kapitalismoak nora garamatza galbide batetara, ez bakarrik injustizia sozialak handituz, baizik eta baita ere planeta bera arriskuan jarriz. Horregatik berreskuratu behar ditugu ezkerrak eta langile mugimenduak eta euskal langile mugimenduak betidanik defendatu dituen baloreak, etorkizuneko baloreak horiek direlako, ez? Elkartasuna, nazioen askatasuna, antiimperialismoa, antifascismoa eta aberastasunaren baraketa justoa. Hortara etorri gera gaur, esatera langilaiek hil zituztela, baina beraien borrokak eta beraien baloreak defenditzen jarraituko dugula. Eta bukaeran, argi eta garbi esan dugu berriz ere, gu Gernikako seme-alaba gara. Gu otani ezetz esan genion herrikoa gara, euskal nazioa gara. Eta horregatik gaur berriro esaten dugu herri txiki honetatik mundura, Gernikatik mundura, gerrarik ez, askatasuna, autodeterminazioa eta bakea herri guztientzat. Estos muertos son nuestros, son de todo el pueblo de Vitoria.